Gaurkoan Alain Zulaika dugu hemen, ni Alamagoa, ongi etorri Alain. Zer moduz? Ondo. Konta iguzu, nola hasi zinen mundu honetan? Ni hasi nintzen ondala 5 urte, behin uda hasiera baten, nahi nagoen kanpamentoren batera edo apunta, esnak ezer pentsauta, eta aurkitu noan gatikan dagoen kanpamentu bat, eta sala magiakua eta lan, eta irutxe jatan ideia oso politxe eta divertigarria, eta apunta honitzen, eta handikan aurrera egunero pixka gaixo eta onarte. Betidanik izan zenuen gogo hori edo interesa hori edo bapatean? Supongo txikitan ume guztitza bezala ez, igual magia borraz bat edo tal, eta guztoko, baina inoiz ez nagoen pentsa golan hau izango zala nik aukirauko nagoen zerbait ez. Eta orduan, ikusi nagoenean, hor momentuan izan zen bat ere. Orain formakuntza hartzen ari duzu? Bai, entxe batxilerrian nabil, artistikokoan. Eta, hortxe magia aldetikan ez da asko ikusten, baina, artea eta beti alditxo sortu ideiak eta gauza diferentiak. Eta bertan erabili. Dagoeneko gainera Euskal Herri osoan eman dituzu emanaldiak? Bai, eman ditut Bilbo aldetikan, ni Elgoibarkoa naiz, Elgoibarren ere hainbat emanaldi eman ditut, Iruña aldetikan, Donosti aldetikan ere bateron bat eman dut. Eta, dago bat aipatzea gustoko ziteana, dala behin inabala Sobietan, Anoetaren 100. urtea horrelako zerbait zela, eta perritxe eta porrotxekin egin naban zerbait bertan, eta oso esperientza politxe izan zen, eta pasa honean. Ilusioa? Bai. Txikitan, gustatuko litzez, pentsatzen dut, pailazoekin... Bai, azkenean nik ikusi, nik perritxe eta porrotxe ikustera juten nintzen txikitan, eta gero ez nintzen imagina guinez, beraiekin ningo nabala zerbait, eta orduan, ilusio asko inzaban, eta guai egon zen. Zer motatako trukoak edo ikuskizunak prestatzen dituzu? Gehien bat izaten dira umieri dirigiduta, txikientzako, ez dakit, 8 urtetikan gorut, izaten dira gehien ditutenak, eta hori sokak, sapiak, eta gauza bisualak, baina gustatzen zaita asko ere nagusientzatitia magia, kartekin, eta gertutikan pertsona gutzintzako. Lan handia izanen alda dena hori prestatzea? Bai, azkenean egunero ez, zabiz pixka truko berriza pentsatzen, sartzen, eta izaten dena da aktuazioa dakat, pentsatzen den zeintzuk aldian jugun umientzako edo nagusientzako, eta lekua pentsatu eta dana, eta azkenean lortu behar dezu hor gidoi bat itia, gutxo gara bera, gehien gustatzeko daneri. Zuk bakarrik egiten duzu laguntzari gabe? Bai, gidoia eta gero aktuazioetan dakatan nire gurasoak eta beti laguntzen musikakin, dana prestatzen, eta horrelako gauzetan, detailletan eta beti laguntzen didate, baina magia dana, nik. Anaiarik aldituzu edo? Bai, anai txiki badakat, eta lehen gustatzen jako, nointxe pixkat pelmadia ematen diotenez, igual gutxi gustatzen zaio, baina hortxe dabil. Saiatzeko hor daukazu, ez? Bai, beti dago horrelpuan, eta sosa aldiotin berari beti. Zure egunerokotasuna nolakoa da? Magia aldetikan nik egunero dakat baraja bat esku artean, edozein lekutoran nuela baraja dakat, zoze praktikatzeko trenian, kalian, lagunekin ere egunero nabil zoze egiten beraieri, zoze kurritxo jata, beraien gana jutez naiz, eta beraiekin praktikatzen dut, azkenean erretzago da, konfiantzako jendeak initia. Eta gero aldetenian, etxen hartzen dut denboratxo bat, ni jartzen naiz nire mailan, eta saiatzen naiz gauza berriak etaratzen, praktikatzen eta mejoratzen. Nolakoa izan zen zure lehenengo emanaldia? Lehenengo izan zen nire anaian gonbite baten, bere zorionak zian, eta zan nire hasiera, ez dakit urte bete, urte eta gutxi nire eman, eta aukera urtean zen, eta esan, zoze probauko dut, eta nervio askokin, baina horrela joan zen eta oso politxea izan zen. Etorkizuna nola ikusten duzu? Ontxe dakat pentsauta batxillerra bukatutakoan ikasten jarraitzea arte dramatiko aldetikan, eszenarioan eta ikasteko zelan ibili. Eta gero urtetzen dana alden enean, geroz eta aurrera gota, eta hori. Zure dituzu zure lagunen artean ere pasio berbera duten lagunak edo? Bai, ontxe azken aldian batez ere, juntau gera Euskal Herrialdeko 30 bat mago edo. Eta noizian behin geratzen gera Bilbo aldian, itxen duguan kedadak,
eta gure artean hitz egin, gauza berriak sortu, eta afizioa juntatzen denon artean, eta ondo. Emanaldiren bat eman alduzu beraiekin? Ez dut inoizin beste pertsonaren batekin emanaldirik, beti bakarrik izan da, baina beti dago horri deia, eta noiz hori probatzia ez da eski ongo. Orain erakusketaren bat... Bai, oso itxen izan ditu. Jolastu bat, dakau ditu. Baraja batekin bai pokerreko kartak ezagutzen dituzu? Bai. Pikak, bihotzak, trebolak eta diamantek hartuko dugu bi errege, mendikan bat, mendikan bestea. Eta beste kartago guztien artetikan, jongo nahiz pasatzen kartak bai, eta ikutu bat, zuen nahi desuna. Hartu bat. Ikusi, erakutsi kamerari nahi bezu, eta hartuko dugu hemen, eta sartuko dugu hemen barruan, bai. Gutxi gara bera. Moztu, eta naztaten dut. Hortxe. Eta orain saiatuko nahiz, karta aurkitzen, bale? Bi erregiak hartu ditut hemen, eta ideia izango zen bi erregien artean zure karta agertzen. 1, 2, eta 3. Bai. Hau izango zen zati txiki bat, iten duten magia guztian, zati txikitxo bat. Eta hau, orain bertan ez dugu ezer saiatu, ez da... Hori da magia. Bai, hori da. Bai, eta norbait ezagutzen duzunean edo batean ere trukoak ateratzen dituzu, beti kartak eramaten aldituzu? Bai, beti dakat baraja gainean, eta beti noizian behin urtetzen da, magia pixka, ez dakit zer, ez? Eta beti dakat pare bat truko, noizian behin itxen ditutela, beti errepikatzen ditut. Baina, gero azkenean improvisazioa ere alda erabili magia barruan, ez? Ez da beste arte mota askotan ere erabiltzen da, baina magia barruan, azkenean asko improvisatu aldezu eta aukera berria dituzu. Eta hori. Eta zure familia nola bizi izan du hori, zure gurasoen babesa izan alduzu beti? Bai, hasieratik apoiatu ziaten magian. Eta ez dut inoizoki arazorikan alde hontatikan, beti laguntza eman diate. Eta hori, lehen esan duten bezala, aktuazioetara eta beraiek etortzen dira beti, laguntzera, eta bai. Zure anaiak pausu berberak emango ditula uste duzu? Ez, hasieran, egon zen momentu ziren bat ere, kartekin eta interesa uzala, baina segitxuan lagain zaman, bera beste afizio batzuk eukiko ditu, eta nik neriakin. Ez dakit, emanaldi hori aipagarria den bat aipatu egin duzu, eta orain etorkizunerako emanaldi gehiago aldituzu, proiektuak edo... Bai, nabilontxe pare bat ideiakin buruan, bat izango zala Got Talent programara apuntatzia, horrelako zehoz, edakago hori ideia beste lagun batekin, hori izango zen bio batera jutia. Ez dakit denbora ja gainera bota zaigu, eta orduan igual urrengo urtean edo, baina bai, hor dago ideia eta espero egunen baten alizatia. Eta beste proiektu izango zen, kalian bertan, nun baitian ipini, mai batekin, eta pasatzen da jendearien magia, aktuazio oso formala izan barik. Eta hori grabatzen edo kaleko jendean? Ez, kaleko jendean zako. Elgoibarren ospetsuaekin alzara dagoeneko zure magia kontuekin? Batzutan pasau izaten jata kalera urten eta holan, eta ume txikienak eta batez ere ikusten diaten nian, ikusten diat eta ni ala magoa, eta emozioa biten dira, eta ilusia itxen dago, eta hori. Ni ala magoa alain ditzen zarelako eta... Bai, hori da, eta buelte eman nion, bihar naban, esan naban, izen artistikoa bilau nahi naban, ez ditziaren alain ere bai, nire ustez bi pertsona diferentialako alainetan ni ala, desberdin konportatzen naiz. Eta orduan esan naban, beste izen bat, eta pentsu naban, alaineri buelte eman da, politxean zela gerau, eta hori hartu naban. Sorte handia opa dizut hurrengo emanaldietan, eta Got Talenten hori ematen baldin bada, eta egiten duzun guztian. Eskerrik asko. Eskerrik asko.